Goizeko 10:28 eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen eta hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu. Eta horretarako Luistxo Fernandez gonbidatzen dugu. Egunon, Luistxo? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, aste bero batean, baina momentu honetan, tipo hau, aire girotuarekin behintzat. Batzuk esango dute, ofizinetan edo lan egiten dutenak lanean hobeto egun hauetan, ez? Bai, baina ez dute holako mentzimentu askorekin izango. Asteko albistetako bat izan zen, bueno, atera genuen astelenean ikusita zer zetorren, sindikatu batek, lab sindikatuak atera zuelako duela egun batzuk, gomendio sorta bat, temperaturak segun nola iristen diran lantoki hori dela kalea edo leku itxi bat, temperatura honekin, gelditu beharra dago. Eta, bueno, pixkate errebindikazioa ikuspuntuarekin ere eginda, segun eta ze lanpostutan zauden, eta ze tokitan zauden, gelditzeko esan, eta igual arazoak egon daitezke, eta, bueno, bazegoen gomendio zerbat norekin kontaktatu, zeri esan, baina, bueno, araututa ere badago, lan baldintzak ez badira egokia, gelditu beharra dagoela, toski. Hori da. Bai, ofizinetan edo lan egiten duguna, edo barrualdean lan egiten dugunak, bueno, baina kanpoaldean... Bai, kanpoaldean gelditu beharra egonda, argi eta garbi. Eta barrualdean ere, segun zen lan mota, segun zen makinen ondoan zauden, ere, izan daiteke. Bai. Baina, bueno, hori sustatun dago. Bai. Asteleneko, ez genuen gaurko gidoitxoan jarri, baina, bueno, aipatzea ondo. Bai. Ze taula batean agertzen da, hori da. gomendio guztiekin, eta ondo, primeran. Bueno, eta gaurkoan, azken albiste bat hori ere aipatuko dugu. Amaika Telebista Arabako egoitza itxi behar duela, baita? Bai, horixe jakin atzoko agiri bada, eta gaur puntu batzuk nabarmen ditugu, eta gaur goizean hartara dugu. Bueno, informazio guztia ere sustatu.eusen. Bai, hori da. Albistea da, delegazio bat izan dutela Gasteizen, orain arte, eta uztailaren batean izten dela. Eta izten da, estuasun ekonomikoengatik. Baina gero, bueno, dator komunikatu, agiri bat atera du Amaika Telebistak, sinatu du telebistako zuzendariak, Ainhoa Jauregik, eta, bueno, euskarazko komunikazioaren edabideen sektorearen egoera larriaren barruan kokatzen du, eta finantzaketa gero eta zailagoa dela, nazioarteko joera, plataformak, erraldoiak bideratzen dutela komunikazioaren flujua eta publizitatearena, gurean dagoen merkatu txikiarekin min handiagoa eginez, bide batez. De informaziorako Instagramera doaz, eta Instagramen beste propaganda bat, beste norbaitek kudeatzen eta kobratzen du. Bai. Eta, bueno, baina horren aurrean errebindikatzen du, euskarazko komunikazioak daukan funtsezko papera, eta horretarako egiturazko laguntza behar direla, eta, bueno, Gasteizko itxierari buruz ez dago asko, egiten dala, esaten du Jauregiren agiriak, baina bestean badago mami pixka eta hausnarketarako, esan bezala, beste toki batzutara iritsiko zen, baina sustatura iritsi zen agiria eta atera dugu. Primeran. Bueno, azken albistea, hori izan da, eta hori aipatu dugu. Bueno, eta Txikipediarekin jarraituko dugu. Albiste ere izan da. Bueno, bai, berriztu zuten, uste dute joan den ostiralean edo egin zutela, iritsi da 10.000 artikulura, bueno, Wikipedia nagusia esango dut, ia 500.000 dago, baina, bueno, Txikipedia da proiektu bat, euskarazko Wikipedia daukana, eta badauzka parekide batzuk beste hizkuntza batzuetan, baina ez asko. Eta da, egina dago eskolara begira, nagusiki, eduki didaktiko pedagogikoak edo eskola gaiekin zerikusia daukatenak. Eta 8-12 urte arteko publiko batentzako egina,
eta bueno, pues urte batzuk bada martxan dagoela, 10.000 artikulutara iritsi da. Elikatzen da olako, bueno, Wikipedia orokorra bezala, ez? Berez, ez dago Vale. edizio batzorde bat hemendik edo handik, bueno, bidalerro batzuk badaude, baina hola idazten dana, eta bueno, itxura ere berritu da, eta bueno, pues azal batzu daude, partekatuko dut pixkat, ikusi dezadan, norla, hemendik. Bai, hori da. Bueno, itxura... Ez da Comic Sans, baina, bueno, antzeko letra... Hori esan ez? Eta gero Bueno, ere... jenteak Comic Sans delako letra tipoari, hau ez da hori, ikusiko dute, Twitchetik ikusten dutenek, izen txarra dauka, baina irakurgarritasunaren aldetik eta adierazkortasunaren aldetik nik uste dut ematen du. Ez da objetiboki ez da letra txar bat, ez? Danak ez da izan behar Times Roman esaten duten tipiko hori, ez da? Emperadorek zizelkatzeko garaitza arkuetan. Letra tipo hori ez da izan behar, hau ez da, baina ni honen alde, eta bueno, azala berritzeaz gain, azpiazal batzuk ere egin dituzte, biografietara joan gaitezke. Nun daude atari tematikoa? Astronomia? Bai, hori da. Klikatu dut baten nun ez zegoen oraindikan egokituta azal berria, baina artikulu nabarmenak eta bueno, diseinuaren aldetik eginda lanketa pixkat eta bueno, gehituko dut pare bat kontu. Datorren astean, ez du zer ikusirik Wikipediarekin, baina Wikipediaren beste euskarazko wikilarien kulturen elkarteak bultzatutako beste ekimen bada Wikikasi izenekoa, ikas egoerak eta hola, eta badago mintegi bat udako Euskal Unibertsitatearen barruan, izango da hemen Eibarren, datorren asteko ostiralean, eta bueno, interesgarri izango da. Ikas egoerak eta Wikikasi. Aurkezpena eta taila praktikoa. Aterako dute biharko edo albistetxoa honekin lotuta, baina bueno, Wikipedian idazten dira mundialeko partiduen gauzak, eta baina hezkuntzara begira egiten ari den ahalegina ere, bueno, ni wikipedista naiz, eta idatze zait Wikipediaren alde nagoela, ezta? Oiartzabal eta Espainiaren alde baino gehiago nago Wikipediaren alde. Aipatu izan dugu beste saio batzutan. Behin eta berriro. Albistea produzitzen dituztelako eta berritasuna dakartzatelako. Claro, bai. Eta horretaz aparte... Izugarrizko lana egiten dezue Wikipediarako. Bai, kolektiboki. Hau ez da sustaturen lana, baina bai, beste asko. Eta bulego delako baten, Wikilari elkartean hor dagoen zentrotik, horti batez ere. Baina ikusi nuen beste albistetxo bat, behasaingo ikasleek Wikipedian zenbat egiten duten, eta, bueno, honen gehikuntza bat ere gehitu nahi diot, ze ari dira ikastetxe jakin batzuetan daude batez ere implikatuta, Zumaia, Beasain, eta, bueno, beste zabalkunde plan batean ere badaude, hau da, DBH-ko lehen urteetan eta batez ere, egon daitezen lantzen. Begira. Ez 8 urtekoak lantzen segurazki, baina 8 urteko entzako lantzen 12-tik aurrerakoak, hori ere badala gauza bat, hau da, Wikipedia elikatzen ari dira ikasleak ere, irakasleen laguntzarekin, eta, bueno, pues, gurpila pixkanaka. Ez diogu eskatuko Wikipediari 10.000 artikulotatik, Wikipedia orokorra dituen ia 1.000.000 iristea, baina, bueno, pixkanaka eta hoi da, denon arte. Eta bere funtzioa betetzen nahi dala ematen du. Oso ondo. Bueno, eta Google eragoaz. Bai, bueno, Google da interneteko zerbitzu, bueno, Instagram kenduta, gehien erabiltzen duguna, eta, bueno, komentatu izan dugu nola bilaketetan eta hola sartudan, adimen artifizialaren zera.
Izugarria da, gaur egunean azkenean galdetzen diozu gauza bat Google'i eta ematen dizu bai, lehenengo parrafoa da algirak ofizialak sortutakoa bai, eta euskal egia den edo ez. hori da, Gauza oso beti erantzuten dute bai, chat hauek. bai. Ez Edozer dute esaten, ai, hau ez dakit, edo ez ideiarik ez honetaz. Hori ez dugu irakurtzen. hori Irakurtzen ez. dugu Bueno, orduan kezka badago bilaketaren kalitatea jaisten Mhm, ari da eta gero kezkaz aparte, bueno, Googleen bilaketa algoritmoa zein dan eta hori, pues hori saltza bat da. mhm, Bere tripa eskutuetan eta aldatzen dituzte gauzak, baina orain jarri dute gauza bat izena duena iturburu hobespenak. vale, eta hau zer Eta da? hau erakutsi egingo dut. Vale, Esteka dago sustatuen artikuluan ere bai. Hemen ari naiz erakusten, bai, goian nire arpegitxoa dago, Twitchetik ikusiko dago, nire mhm, kontu hori, helbide jakin bat da, Googlekoa, eta nik euskarazko konfigurazioa daukatenez, agertzen zait iturburu hobespenak. vale, Beste batzuei igual erderaz agertzen zaie. mhm, Klik egin ezkero sustatuko horretan, baina, bueno, Googleek euskaratzen bere produktuak ateratzen dituenean publikoki euskarazko bertsioak inentetzen dira. Hori, bai, joan den astean ikusi genuen, mhm, instanteko itzulpena deitu dutenarekin, bai, eta honetan ere bai. Eta orduan, hor ikusten dugu, zer da egiten duena? Nik jarri ditut hor euskarazko edabide batzuk. Argia, vale, Barrena, Berria, Goiena, Hitza, orain EITB-rena, sustatu ere bai, agertze zaizkit alfabetikoki. mhm, Eta azkenean jarri ditu Wikipedia orokorra eta euskarazko Wikipedia ere bai, vale, biak. mhm, Eta orduan, zer egiten du honek? Bilaketa bat egiten duzunean, ustez hauek hobetzita daude zuretzat. ados, Orduan, mhm, da, algoritmoaren pertsonalizazio bat, albistetarako batez ere esate dute, baina, bueno, nik uste dut bilaketa orokorretan funtzionatzen vale, duela, emaitza berrienak emateko orduan, Horten mhm, da, zaharra eta berriaren arteko zerbait, baina, bueno, eduki berrian, pues, eta hau daukatenetik, nik esango nuke adibidez, Wikipedian eta euskarazko horriak lehenago agertzen zaizkidala. begira, mhm, Horrekin ere ukitzen dugu, bilatzen duzu Einstein, eta Einstein lehenengo erderaz, eta gero erderaz, behera, bai, igual urratz batzuk behera mhm, euskeraz, eta honekin pixka zuzendu dalakoan. Eta, bueno, orduan, bueno, ez dauka truko askorik, da domeinu batzuk sartzen dituzu, eta mhm, gordetzen dira, idatziko dut, segura irratia, irratia, hor agertu zait, mhm, eta segurako udelari, bueno, errespetu guztiarekin, ni markatuko duena da, zure segura irratia, irratia. Bueno, ez da albiste iturri bat hola ere, bueno, irratia dalako batez ere, ez da testuan mhm, ez da gehiegi ez, zabaltzen. Baina, bien, baina minik ez dio egingo nire zerrendari, eta gordeko dut. eta listo, ez? Listo, eta kendu eskero, Eta zerrendan agertu. Martxan sartu da. iturburuen zerrendan, segura irratia, sustaturen aurretik, alfabetikoki. Baite, testuan ez, testuan, eta Eta, informazio. orduan, eragina pixkat badagoela uste dut, eta Mhm, hau konfiguratzea behintzat kalterik ez, ez, eta begira. asko egingo bagenu, euskarazko interfazea daukagunok, euskarazko medioak Mhm, markatzen, bueno, nik uste dut, on egingo diola gure bai, ekosistemari, eta pues, Google da gure ekosistemak, eta beste bai, ekosistema guztiek erabiltzen duten bai, tresna zentraletako bat interneten. Orduan, bai, pues, hala da, pues horixe, beraz. konfiguratu daiteken, nun dagoen helbide zehatz hori, sustatuko albistea dago, ez dakitu egin dela atzokoa edo erenengoa hortxe dago. Mhm, oso ondo. Bueno, eta gaurko saioa amaituko dugu adimen artifizialarekin, Luisxo? Hombre, gure gaia. Bai, Eta, adimen artifiziala. kortinilla bat behar dugu, ezta? Zinila, bai, hori da. Guk irudia sortuko dugu eta zuek jinglea. Vale, Adimen adimen artifizialarekin. artifizialarekin. Venga, Ez. hurrengo kurtsorako. Slop, hori da, Slop. slop irratia izango zen, eta Bai, bai, bai. slop Twitch, eta, bueno, hori Bai, baina bai. txukunagoa da. Eta hau,
Bueno, hau da albistearen titulua. Ebitatu honelako esaldiak. A-ak, adimen artifizialak, hau eta beste egin dezake. Bueno, zer da? Da, esango dut. Adimen artifizialaz hitz egiteko estilo gida, Vale. hartu du Kanadako ingelesezko iturri batetik, Jose Rojas Euskal Teknofiloak, euskaratu du eta horren laburpen bat publikatu dugu, haien hitz egiteko estilo gida. Eta, bueno, nagusiki esaten diguna da, ez esan adimen artifizialak, ez esan adimen bat dagoela, eta produktu zehatz batzuk daudela. Vale. Orduan, ez dugu hau betetzen, asko. Batez. Ez gara oso... Bueno, baina ulertu dezagun behintzat, ez? Hori da. Ez esan AA laburduragatik ikasgeletara iritsi da. Esan, kopilot bezalako chatbot produktuak iritsi dira. Hori da, gomendio bat. Ez esan, AA-ak minbizia atzeman dezake. Esan, ikertzaile, programa bat erabili dutela, eta algoritmo bat, eta... Honekin batera, gaur egunean ikusten duzu, adibide bat zegoen, inglesezko jatorrizko horretan, hortzetako makina elektrikoietako bat, bueltak ematen dituna, A-arekin hobetua. A ber, egin koko zuten azan, laborategian eta testak egin eta hobetu zuten, ez? Horta garbitzekoak ez dauka AA. Bai, gero, baina bi bide daude baita komunikatzen danen. AA egin duela edo esaten danean bi konnotazio ere izan dezake. Ze jende askok adimen artifizialakin egindako zerbait baztertu lezake edo onartu. Orduan, komunikatzek horrek ere eragina du gizartean eta nahiko konplexua da. Gero, esaten baldin badizue, ikertzaileek programa bat erabili dutela minbizia antzemateko, ez dauke adimen artifiziala hitza duen konnotazio bera. Marketinga bihurtu da. Gauza asko da horratzen, Eta gero, AA ez pertsonalizatzeko gomendioak, ez? Ez esateko, AA-ak ulertzen du, testua sortzen du, eta lehen esan dugun bezala gainera, beti sortzen du, ulertu ala ez, egia esan ala ez. Eta AA-ak eraso hori konpon dezake. Edo AA-ak pelikulak egin ditzake orain. Bueno, hori askotan egin du. AA-ak musika egin dezake, gure jinglea sortu dezake, gure kortinilla sortu dezake. Baina hau esan beharko genuke, jendeak produktu batzuk erabil ditzake, beste film batzuekin entrenatutakoak bideoak sortzeko. Bueno, da pixkat Elizaren dekalogoak bezala, zorrotzak, beti horrela hitz egiten, ez dugu hitz egiten, eta entzun gaituenak segure erratian, guk esan, bekatu hauek, bete ditugu, baina jakitun gara. Bai, bekatu guztiak ditugu, baina jakitun gara, ez da? Uste dut, saiatzen garela, esplikatzen, azpian beste hori dagoela, ez? Eta kritikatzen du ere bai, ez esateko esaten du, A-aren arazo handi bat maiz aluzinazioak dira. Eta honetan ere, ez, aluzinazioak gizakiak eukitze ditugu, ez? Gaudenean pixkat enreatuta edo sustantzia bat hartzen dugunean. Eta ez, daudela, esan beharko genuke, testu sinesgarriak fabrikatzeko diseinatuta daudela. Bueno, eta horregatik alusinatzen dute, galdetzen badiozu, ze single atara dute Luischo Fernandez eta Anaitze Jauregik, eta zerbait esango dute, gure top hit pared bat aterako lukete, eta aluzinazioak dira. Bueno, ez, esan beharko nuke, testu asmatua dela. Bueno, nabardurak, baina, ondo dago, hemendik aurrera ere, igual batzutan betetzen saiatuko gara, baina, betetzen ez dugunean ere, jakitun izan da. Hori da. Hortxe, gomendioak eta esaldietan nola esan martzan, guzti hori bildu duzue, sustatu.eusen albistean. Jose Rojasek bildu du, guk laburpen bat. Baina, gauzak gehiago, bekatu hau ez gain, beste batzuk ere badaude, eta klik bat araztago gutxi ditugu, ez diogu dana kopiatu. Oso ondo. Primeran, Luxo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte. Uztailean ikusiko dugu elka. Uztailean bai. Bueno, lanean hemen egun gogea.
Bai. Baina uztaila iristen da, ere, bai. Gaur Bai. 25 bada, gaur 8 uztaila, Bai, konforme. uztailak 2 izango da. Horre egon gara. Ondo izan, Lucio. Agur! Aio.